Kaixo, gaurko aurkezpen honetan kultura zientifikoko azalpena emango dizuet. Gai hau, kultura zientifikoa, lehenengo batxilergoko aukerazko ikasgaia da eta edozein modalitateko ikasleek har dezakete. Ez du zertan zientzietakoa izan behar. Zein da gai honen helburua? Helburua litzateke gaurkotasuna duten gai eta arazo zientifikoak tratatzea eta horien aurrean ikasleek iritzi pertsonala garatzea. Baita ere, arazo konkretuetan zientzia eta teknologiak gizarteari ekarritako onurak eta kalteak baloratzeko gaitasuna lortzea. Horretarako, beste ikasgaietan gutxiago sakontzen diren gaiak lantzen dira. Eta ondoren, gutxi gorabehera, azalduko dizuet gai bakoitzean zer ematen dugun. Gaur egun, zientziaz asko hitz egiten da, baina aldakigu zer dan zientzia. Gai honetan, hori azaltzen da. Zientzia eta pseudozientzia edo zientzia faltsua bereizteko zertan oinarritu behar garen. Eta batez ere, zientzia oinarritzen da metodo zientifikoan. Eta hori da pixka bat azaltzen saiatuko garena. Zer den metodo zientifikoa eta ze urrats ematen dituen. Gai hau oso erakargarria izanik, ez da oso ezaguna ikasleen artean. Zer erakutsiko dugu edo ikasiko dugu gai honetan? Unibertsoa nola dagoen osatuta, zein dan nola sortu zen, zer aztertzen dun, galaxiak, konstelazioak, izarrak, baita unibertsoaren eboluzioa eta ikerketa ere, ze tresna erabiltzen diren unibertsoa ikertzeko, eta azken urteetako aurkikuntza garrantzitsuenak zeintzuk diren, zulo beltzak adibidez. Lurra, pixka bat, azaltzen da, ez gehiegi, beste gai batzuetan ere emanda duzuelako, eta gero bai, bizia nola sortu zen, eta nola evoluzionatu duen biziak eta bizidunak. Eta batez ere, gutxiago emanda duzuelako, nola evoluzionatu duten hominidoek. Lehenengo hominidoetatik gaur eguneko homo sapiensera. Planetak gaur egun dituen ingurumen arazo larrienak ikusiko ditugu, eta batez ere garrantzitsuena edo ezagunena dena aldaketa klimatikoa. Arazo hauek aztertzerakoan, jatorria, ondorioak eta nola saihestu edo murriztu ditzakegun beraien ondorioak aztertuko dugu. Eta baita ere, zertan datzan edo zer den kudeaketa jasangarria edo garapen jasangarria. Koronavirusaren garai honetan, inoiz baino gehiago konturatzen gara, ze garrantzitsua dan osasuntsu egotea, ze garrantzitsua den osasuna, ikerketa, gaixotasunan aurka egiteko, eta gai honetan hain zuzen ere, guk aztertzen dugu gaixotasuna edo osasun eza, eta ze tratamentu dauden gaixotasun horiei aurre egiteko, txertoak, eta baita ere, ze garrantzitsua den osasun sistema indartsua edukitzea. Hor, baita aipamen bat egiten dugu, garapen bidean dauden herrialdeetan, zein osasun arazo dituzten. Genetika eta oinarrizko beste kontzeptu batzuetatik abiatuta,
gaur egun ingenieritza genetikoa zertan den eta honen aplikazioak hainbat arlotan ikusten ditugu. Bioteknologian, elikaduran, osasungintzan, bestalde, puri-purian dauden teknikak aztertzen ditugu. Klonazioa, transgenikoak, ugalketa lagundua, eta hauen praktikak izan ditzaken arazo etikoak ere kontutan hartzen ditugu. Eta edukien azalpena bukatzeko, azkeneko gai honetan azaltzen da edo ematen da material berri eta teknologia berriak. Mundua asko aldatu da eta aldatzen ari da, azken urte hauetan, behar berriak asetzeko material berrik sortzen dira, polimeroak eta nanomaterialak adibidez. Bestalde, informazio eta komunikazio teknologi berriak nola aldatu duten gure gizartea eta ekarri dizkiguten aldaketen inguruko hausnarketa ere egiten dugu. Oraintxe esan bezala, honekin bukatzen dugu edukien azalpena eta pixka bat azaldu nahi nizueke nola edo zer jarduera egiten ditugun gure klaseetan. Gaia aurkezteko PowerPointa edo aurkezpen batzu ditugu eta ikasleei ematen dizkiet apunte osagarriak. Gero, ikerketa lan dezente egiten ditugu, bai banakako lanak, baita taldekako lanak ere, ebaluazio bakoitzean albeste baten iruzkina egiten da, gaiekin erlazionatutako bideo, dokumental eta pelikulak ere ikusten ditugu, eta horien inguruan hausnarketa edo eztabaida edo galdetegiak betetzen ditugu. Eta baita ere eztabaidak prestatzen ditugu arazo baten aurrean edo gai baten aurrean egon daitezkeen ikuspegi ezberdinak prestatu eta gero klasean eztabaidatu. Eta bukatzeko ja azalpen hau komentatu nahi nizuen urtero egiten degula irteera bat. Irteera normalean izaten da unibertsoarekin erlazionatuta eta ikasle kopuruaren arabera Iruñera joaten gara edo aurten Donostian izan gara planetariumean. Eta besterik ez, ondo izan eta hurrengora arte.